Kaixo lagunak. Hemen gaude aste hontan ere, zuei zerurako bidea erakusteko. Pasaden astean Trinitate Santuaren inguruan... Trinidade ez, irutasun. Santua ez, jaindua. Gori. Pasaden astean hortaz hitz egin genuen, eta aste hontan Virginiaren kontzepzio immakulatuaz hitz egingo ditu. Kontzepzio immakulatua ez, sorkunde orbangabea. Orbangabea, joder. Baina ze hostia! Bueno, ja, moztu. A ber, jakin daiteke zeinek ekarri dituen bi mozolo hauen neri belarria berotzera? Ete beren hizkuntza politika. Hizkuntza politikoa, mekagoen hizkuntza politikarik hostiaz. Zatzaizki. Natzaio, polizia linguistikoa. Kagoen todo lo que se me Vale, lea. lasai. Ondo aterako da, baina lasaitu mesedez. Venga, ba, ondo da. Hasi gaitezen. Dena prest, 5, 4, 3... Aste honetan, sorkunde orbangabearen misterioa. Moztu! Misterio ez, ezkutuko gertaera. Mira, a tomar por culo! Hemen ezin da erre. Hemen ezin da ezer egin. Joder, eske Madrilera juteko gogoa sartu zait. Mintzatan Ayusorekin danak libreago daude. Askeagoa. ¿Qué quieres que te una hostia? Lasai. Programarekin jarraituko duzu. Ez? Zuek jarraituko duzue. Ez zarete hain listilloak? Ez dakizue dena? Ba, venga, egin zuek programa. Ez, baina gu esan nahi dute... Korreraz ez dakigu ezer. Badakizue, Ama Virginia, bere senarrarekin triki egin gabe aurdun gelditu zela, ez? Zer, barkatu ez. Eta nola egin zuen umea? Ba, nola izango da ba. Espiritu Santua. Uxo batean bilakatu zen eta egin zion Ama Virginiari. Uso batekin egin zuen txortan. Zen azka. Eta gainera hori zoofilia da. Ze biziotxua, Maria. Daukan koitea gutxura horrekin. Virginiari barrez? Ba, orain entzumo didazu. Nere euskera patateruan. Baina lo que importa ni lingüísticas ni hostias. Mira, San Gabriel, Arkangela, zerutik jetxi zen, eta Mariari anuntziatu zion jainkoaren semea bere sabelean. Hasiko zela. Sin intervención del marido ni nada de eso. Eta zuei orain txebertan jainkoak, tximista bat bidaliko dizue. Eta erre egingo zaituzte. Bekatariak. Virginiari buruz txisteak egitea aguantatu dezake. Arranopola. Baina zuk euskarari ematen dizkiozun ostikoekin obarioetaraino nengoen. Agur! Hori jaungoiko alda. Zinestazio. Haupa eskire, asko hitz egin digute zutaz. Segi lasai. Jainkoa ere. Euskara orbangabearen alde. Juha!